aireportuetara joango gara. Hegazkinik ez dugu hartuko, baina aireportuetara bai, eta aireportu ezagunak bilatu beharko dituztuelako 8 gabon artean. John Lennon, aukeratu ditugun izenen artean, Leonardo da Vinci, Marie Curie, Benedicto XVI, Marco Polo, George Bush, Fidel Castro eta Batman. Denpora. 8tik 5. Aeroportu izenak dira. Ondo lurreratzen zareten, 5 segundu. Denpora. Ni olako inon, nahi egon zuek? Ez. Ez dakigu, zeintzuk dira aukera. Bueno, zakoa irabazi ezkero, haizu, ez, talburu txarra, horietakoren bat zapaltzea behintzat. Ja, ba, zuek duzu diru gehien, noren goz, izaroetak ondo? Ia, ba. Nora behitere, joango zinatekete, hauetatik? John Lennonea. John Lennonea. Bartik hasiko gara. Seguru zaudete John Lennon aeroportua dela? Bai? Hala da? Bai, Liverpoolen dago, bere omenezko aeroportua. Leonardo da Vinci. Ongi. Erroma hirian dago eta Italiako aeroportu garrantzitsuena da. Marie Curie. Denek eskaini diozue aireportu bat Marie Curieri. Baina? Ez du, oraingoz. Baina, bueno, proposatuko dugu, nunbaiten ematea. Benedicto XVI, zuen ustez, ez dago izen hori daraman aireportorik. Eta asmatu egin duzu, Ongi. Marco Polo. Ondo, Veneziatik gertu dagoen aireportua da. Hau, George Bush. Bai? Ba bai, Houstonen, Texasen du, bere omenezko aireportua, Bush aitak. Fidel Castrok ba aldu aireporturik, zuen ustez bai eta? Ez Kuban ez inon, ez dago izen hori daukan aireportorik. Eta Batman izeneko aireportorik ba aldago? Ba bai, baina ez da Batmanen omenezkoa, Turkiako Batman hirikoa baizik.